esan, lehen mobila jo dunean, izan da prokuradoreak justo bentxe jakinazi digute Euskal Herriko Auzitegi Nagusiaren autoa, guk eskatu diogu, horre notan jarri duen bezala, lehenengo sekzioari eskatu diogu suspenditzea, esan diogu, nola Donostiko epaitegien artean, ba, ez dala batak edo besteak, ez duela ebatzi, nola hirugarren epaitegiak esan duen auto batean, ez duela ebatziko suspenditzen duela tramitazioa, Auzitegi Gorena, nagusiak barkatu, Auzitegi Nagusiak apelazioa ebatzi arte, eta erabaki duena izan da, eta guk eskatu dugu, ba, beak izatea suspenditu behar duena, esan dugu ez dala bea eskuduna edo eskumena duena, baizik eta epaitegia. Eta, oantxe irakurri eta autoa, oantxe bertan lehenengo balorazioa da urgentzizkoa, baina badirudi esaten dula epaileak, hirugarren epaitegiko epaileak, ebatzi behar duen. Digo que, bueno, la actualidad manda, oantxe bertan gertatu den zerbait, aurrekoan ere, kontuko zehazten bezala, momentuan gauza gertatu zian, hola gabiltza, hau ez da normala, eta horretik hain guztet, zuen laguntza behar beharrezkoa da, kontatzeko zer gertatzen nahi. Esan dizuegu, ez dala ebatzi, ez dala publikatu kontratua eta hori horrela da. Dosier honetan, prestatu dugun dosier honetan, agertzen dira, ale batetik gure txostena, 16 bat horri dira, gure ondorioa, baina batez ere, guk esaten dugun guztiaren oinarria ematen zaizu. Guk esaten dugun guztia dokumentu batzuetan oinarritzen da. Dokumentu publikoetan oinarritzen da. Bada, bueno, digo que baita ere, arauetan, aurrekontu arauan, ebazten bat, xedapen bat, gehigarri bat, sartu dute, non esaten dute aurreko pirruja, hau da, 2002-2006koa bukatu dana, hogeita maikean, abenduen hogeita maik, bukatu zana, bere jaz dago indarrean, berpizten dute, eta esaten dute, indarrean egongo dala, ez esleitu arte erraustegia baizik, eta plan horretan aurrikusten dien azpiegitura guztiak egikaritu edo egin arte. Hau da, noiz arte ez da egongo pirruj berria, noiz arte egongo geha legea bete gabe, noiz arte azterketa egin gabe aurreko pirrujarena, noiz arte parte hartze prozeso bat martxan jarri arte. Decimos, que otra lehen komentatu dugu eta oharran akats badago, esaten dugu foraldiak azken horrian, bere egiten dituen enkestetan edo, bueno, azterketa soziopolitikoetan, berri eman duela erraustegiaren aldeko kopurua euriko zeian jetxera da. Ez da zehatza dut, nire gu aldatu. Gauza bitxia gertatu da. Peajearen kantuan, esaten digute ze eunekoetan, zema jende aldatu da, euneko 5,6 jetxi da, onditzia peajei buruz. Baina erraustegiaren buruz aldatzen dute eta nota jartzen dute, hau da, balorazioa. Eta esaten dute 0,6 dezima jetxi dela nota. Baina nota horrek esan nahi du, euneko 9,8an jetxi dela erraustegiaren nota. Hau da, beraiek publiko egin dituzten datu bat. Horrek, ja, esan nahi digu, aldaketa sakon bat gertatzen edela gizartean. Dezia, kerria dugu, honek ere adirazten du presarena. Zergatikan ezin dute gehiago itxaron. Zergatikan ezin dute bete legea, erabaki dutelako egin behar dutela, eta berdin zaiek, ez zer jendeak zer esaten duen, zer pentsatzen duen, ez legeak zer esaten duen, eta ez da, auzitegiek zer ebatzi behar dutela. Dezimos, que esto, ardurara, arduratxu jolastu behar dute, gelditu behar dute erokeri hau, eta gelitu behar dute
proiektu hau, eta adostasuna eta elkarretaren bideari, eutxi barri dute, lehen bailen, alik eta kalte gutxien egon daitezen. Llamamos a la acuerdo. Gauza asko esaten dia egin behar dienak eta gero ez dia egite. Eta dosierran, bako zute horien, adibide. Oso adierazgarri. Maiatzan, esan zuten, konkretuki, ingurumen diputatuak, parte hartze prozeso bat martxan jarriko zutela. Eta, parte hartze prozesu hori, bere web horrian, zintzilikatu zuten, eta iragarri zuten, egin dozala, ustaietikan, abenduan. Hemen dago, dozerren daukazute, eta hemen esaten da, eta hau dia, egun hartako notizia, non esaten dan, nola parte hartze prozeso bat martxan jarriko dan, eta nola bukatuta egongo dala pirruk berria abendurako. Logikoa da, aurrekoa bukatzen bali mazan amaseian, abenduaren 31, baina horrenago berria gomartzen indarrean, ez gertatzeko oain gertatu dana, ez da gola plan. Decíamos, que la ondoriak dira, alde batetik an, hau benetan ez dala emakide bat, ez da kontzesio bat, hemen ziurtatzen zaio onura, etekina ez lehi du nahi, kontratistari, hemen kalteak sortzen zaizkio diru publikoari, ez dago arrisku operazionala edo enpresariala, hemen arriskua bakarra soziala da, eta horrek esan nahi du ez gaudela kontrato baten aurrean. Honek ondorio gizartean, ondorio sozialak eduki ditzake, eta batez ere, borondate politiko hutsa ezin zaio gainditu, konfiantzari, legeari, gizarteari. Zeren, konfiantzari gabe, proiektu hau ezin da aurrera era. Zeren, osasunarekin jolasten ari gera. Eta gai horretan, konfiantza ezinbestekoa da. Eta guk usten dugu. Egin egun lanarekin, demostratzen dugula, susmoa eta susmoa baino gehiago izateko arrazoi nahikoa badaudela, eta eskatzen diogu fora hundari bere bidea zuzen dezak. Hemen, hoen dikan, bide judizialak emango du. Alde bat dikan suspensioa eta beste dikan ja mamia bera, errekultzen diren egintza bera. Baina ez da dena bukatzen bide judizialean. Hemen dikan aurrea, irikiko dugu Europako kesuen bidea da. Europako batzordaren aurrean, kesuak sartuko ditugu. Eta horrekin saiatuko gea irikitzen Luxemburgoko auzitegiaren bidea. Auzi judiziala ere, nola babes eskubideen, oinarrizko eskubideen babesagatik handen, Estrasburgoraino iristeko aukera ematen du eta araino joango gea. Baina, badaude beste bide juridikoak hemen bertan egin daitezkenak. Foru Aldundiaren aurrean, ekonomia eta ogasunaren ministeritzaren aurrean. Eta da, gu hemen aipatzen ditugun irregulartasun guztiak zuzendu ditzaten eskatuko dugu. Decimos que las